Ba bai, ba, eguerdi hon, egun hon da ondo etorriak euskara denetzera. Hemen alkartu gara Xabier Almendariz, Euskal Herriko Mikilaren elkarteko ordezkaria eta Asko Fundazioak ba, hitzarmen bat sinatzeko datozen 12 hilabeteetan zehar ba, alkarlanerako bidea zabaltzeko. Asko Fundazioko helburuekin bat dator Wikilarien elkarteak egiten duen lana, euskarazko ingurune digitalaren garapen horretan, eta horren ondorioz erabaki dugu ba, ekintza zehatz batzuk martxan jartzea, eta labur-labur esan da, ba, hiru esparru landuko ditugu elkarlanean datozen hilabeteetan. Alde batetik euskarazko Wikipedia sustatuko dugu, Bizkaia osoan ekintzak egin nahi ditugu alde batetik sentsibilizazio kanpaina bat eginez eta 10 herritan hitzaldiak emanez, era berean 4 herri berria antolatu nahi ditugu esanguratsu izan daitezke izan 3-4 herritan. Beste alde batetik euskarazko softwarea sendotu nahi dugu edo itzulpenak egin nahi ditugu erabiltzaileen esku egon daiten softwarea euskaraz. Eta azkenik jakintza librearen eta eduki libreren sustatzea egin nahi dugu. Eta aprobetsatuz edo kontuan izan da Asko Fundazioa Bizkaiko Foru Aldundiko euskera eta kultura saileko parte dela, ba, bueno, akuilu izan nahi dugu, ba, erakunde barruan ere, ba, jakintzea librearen ganako eta eduki librearen ganako sensibilizazioa eta joera sustatzeko. Horretaz gain, Durangoko azokan ere, ekintza bat elkarlanean egingo dugu, eta aprobetsatuz Durangoko azoka euskal kulturaren plaza dela, ba, euskal sortzaileen argazki bilduma aske bat ba, burutu nahi dugu. Horrek dira, labur-labur esanda eta takarraran, ba, adostu dugusan elkarlanareako ekintzak, baina, bueno, Xabierri ere hitzaman nahi diot, ba, azaltzeko, ba, ba, nola iritsi garen, ba, mai horretara. Bueno, bale, bueno, ikonak, oa, zetasunak eta Andalusia mentzaria eman ditu, eta, bueno, ba, oso eskertuta daude, horre, bueno, Euskal Wikilari kultura elkarteko, ba, bueno, horre, historia laurra dago, daukagu, ez, historia luzeagoa daukagu, ba, bakoitza mirantik ez, ba, ja, Euskal Wikipedia, ba, ja, ekantute geren amatzen, eta ikusi genuen, ba, bueno, ikartuta, ba, proiektu handiagoak egin alizango genituela, ez, eta iaz ikartu ginen, iaz egin genuen ikartea, eta, bueno, ba, ideia askorekin, eta, bueno, ba, asmoa hondiekin, eta, beti, indarra hondia bildu genuen, baina, ez genukaren behar bada, sustraik, ez horre, ba, bueno, gizartea, edapen txikia, ez horre, eta horre, ba, bueno, Azke Fundazioari esker, ba, lortu dugu, ba, pixkat, gizartearekiko konexio bat, ez horre, eta oso eskertuta gode, ba, bere balia bideak, ba, gure asmoak aurrera ateratzeko, ba, horre, gure, zera, guri eskaintzea, eta, bueno, ba, elkarlanean ikusten dugu, elkarlanerako, ba, sekulako aukera, eta, bueno, ba, oso eskertuta gode, eta, bueno, ba, gogoa handiarekin gabe, ba, proiektua behiratzeko, eta ikusten dugu sekula bokera, ez gizartera zabaltzeko, horre Euskal Wikipediaren eta inguruko beste proiektu batuen, ba, horre gutza, horre zera aurrera ateratzeko, eta oso pozik, horre gizartera nahi. Gu ere, bai, uste dugu ekarpen polita eta ekarpen oparoa egingo diogula euskal komunitateari, eta zio gaude arrakastatu izango dela, eta gure elkarlana urte betetu dira pena, ez urte askotako bidea pena izango duena. Ba, azken batean, euskaldun guztiei, ba, hor, nahi egun zabaldu, ba, hor, pixka bat,
jakintzak, horre, ez bakarrik jakintza hori osala, baizik eta baita ere, ba, bizkaikoak eta euskal herriosekoak, ez horre, eta uste du aukera polita da, ez horre, jakintza hori, euskal dut ziren eskura hartzeko. Ba, zuen aurrean sinatuko dugu, itzapena. Eta helburua da ondarea den, ondarea edo monumentuak edo berez guztiona den horren argazkiak egitearena, argazkioi ekilibre jartzea eta jakintza hori partekatzea. Bost urteren buruan bilakatu da munduko argazki lehiaketarik ondienean, aurten ba, 50 herrialde ezberdinek parte hartzute, gutxi gora bera, zerren dago bertan, eta orain arte, azkenengo bost urte hauetan, milioi bat zazpirun mila argazki eskuratu dira horrela libre. Kriston marka dela eta badera zerbait. Mundu osoko milioi bat osteo mila eraikin katalogatu dira eta argazki egiteko aukera dago. Horten lehenengo aldiz Euskal Herrian antolatu dugu. Euskal Herriko ondarearen lehenengo aproximazio bat egin dugu, ba, hainbat zerrendekin, eta lehiaketa irailean zehar irekita dago, aukerarekin argazkiak egiteko, eta argazki horietaz gain ere artikulen edizioa egiteko, eta sari batzuk ere jarraitugu ba, lehiaketa bat izan dadin. We Belove Monuments 2017 bilatuta Googleen ba, aurkituko duzue, baina bestela ere Wikipedian, euskarazko Wikipedian sartuta, goian banner bat dago zuzentzen zaituena bertara, eta hori da errezena. Sari ezberdinak daude, Azkue Fundazioare esker, ba, baditu bere hiru sari teknologiko, ba, tripode bat eta ekipazio ezberdina sakeleko telefonoarekin argaziak egiteko, eta bi tablet ezberdin, eta sari horiek ba, izango dira Euskal Herriko, Bizkaiko eta Bilboko argazkirik onenei txikiena, baina ez ari txikia, tablet bat. Bai. Orduan, bueno, ba, animatzea jendeari, ba, zerrenda horretan dauden erekinak argazkiak atera eta libre jartzera. Aukera ederra da gure herria berriro ezagutzeko, gure bakoitzaren herrian ere turismo pixka bat egin eta ezagutu ze ondare daukagun, erekinak ikusi eta partekatzeko. Saria, pues, hilabete bukaeran jasotzen dugunen artean, bai, pai mai bat argazkilari profesional bi izango ditugu argazki honenak aukeratzeko eta gero lehiaketan parte hartutako 10 argazki honenekin erakusketa bat egingo dugu euskararen etxean. Eta bueno, horrela borobilduko dugu ekintza. Gure esan duzuna da, zerrenda bat dagoela orduan? Bai, webunean pixka berago joan da hortxe.
Ordan zuek aukeratu dituzu esan dezagun Euskal Herriko ondare monumentu. Ez ditugu guk aukeratu, hartu dugu, bueno, hor txegoian daude, hartu dugu zerrendan bien interes kultural gisa sailkatua daudenak Euskal Herrian eta monumentu historik edo menime zerrendan agertzen direnak Euskal Herrian, eraikineko dira, ba, bueno, dira bizkaikoa. Zenbat dira, txigora bera, Euskal Herrikoa, kola horretara? Ez dute, bueno, zenbat dira, baina, bueno, hori ikusi ikusi, ba, Bilbo daudenak, ba, Ipar Euskal Herrian askoz gehiago, baina Bilbon adibidez, zazpikaleak ondarea dira, beraz, zazpikaletako edozein argazki, edozein ez, bai, baldin bat zerbait evidente ez dela ondare, baina ez, baina ondarean diren gauzak egin daitezke argazkiak, ez, baina teknika modernikako batzarretxea dago, eta horrelako lekuak dira. Oso esanguratsu direnak egia zerrenda gehiago daudela, eta Eusko Jaurlaritzak ondare gehiago dituela, lehenengo aproximazio hau egin dugu aurten, eta gero bat daude batzuk, adibidez, Done Jakue bidea, Done Jakue bidea, Bizkaiko Herri askotatik pasatzen da, eta aukera asko ematen ditu ere argazkiak egiteko. Bueno, aukerak asko dira, zerrenda hori badago, eta horretaz gain, nahi duenak, guk antolatu dugu Euskal Herrikoa, baina nahi duenak mundu osoko argazkiekin parte hartu daiteke, bueno, parte hartzen duten herrialdetakoak, beraz, horretako argazki honenak igotzeko aukera ere, badago, bai? Ez da bakarrik hemen argazkiak, ba, Europako herrialde asko hartzen dute parte, eta mundu osokoak. Eta beraz, webunean badago, herrialde hauetako batean aterata jartzen duena, badago zerrenda bat, zer herrialde eta nola higo herrialde bakoitzean, zer eskatzen duten eta nola parte hartu. Bueno, guk orain aparteko galdera batzu dauzkagu, baina igual amaiak mantik zaio lestopi. Iot, baina satari eta...